bezala. Gaurkoan, helburua da, Maria beti honetan egin den lan guzti horren berri ematea eta aurkeztea. Esan bezala, Urrian Labian, Usurbilen kilometroaren jaia aurkeztea. Azaron, 29 ekin genion orkestari, egin genuen Gipuzko ikastolen jaiaren aurkezpena eta bereziki bizi denena, Usurbil ikastolak antolatuko duena. Ekimen, ederren. Ordutik anona, egia esan, egin den ibilbidea oso aberatsa izan du da. Eman diren pausoak izugarria dira, berso saioak, musika emanaldiak, antzerki inklusiboak, inklusibitaterako dekalogoak, egin ditugu informazio saioak, noski ez, gure arropa salbenta, gure sosketa, eta beste hainbat ekimenen bidez, garbi dago, geroz eta Usurbil gehiago, Gipuzkoan eta herritar gehiago ari direla kilometroak 2015ean eta ari da lotzen. Hortengo lotzen gaitun altakioen modura. Urrian Lauean eta ondoren ere geroz eta bide lagun gehiago izaten gaitun ziur. Oso garrantzitua izaten jarraitzen du, nahiz eta batzutan gala ez uste, urriko lehenengo igandean Gipuzkoko ikastole alde ospatzen den jaia. Eta importantea da bertaratzea. Ari honetara lotzera, lehen aldiz batzutan, eta maiz edo behin ere berriro ere lotzea. Udarregiko ikastolariko zuzendariari hitza eman aurretikan, berriro gogoratu nahi dut Urrian Labian Usurbilen ospatuko dugu jai eder hori gure alboan bizi ospatu eta gozatzera konbidatzen zaituztegula. Eta bertan izango gaitun, zuen zen. Egunon, Arantzak ederki aipatu duen bezala, Usurbil eta Udarregi ikastolarentzat kilometroak 2015 jaia antolatzeko aukera ederra da, auzolanaren bidez garatzen ari garen herri hezkuntza proiektuan sakontzeko. Aukera ederra baita ere, proiektu hau eta proiektu honen bidez ezten ari garen Usurbil eta Usurbildarren baloreak 4 haizetara ere hedatzeko. Eta aukera ederra noski jai honen bidez babes ekonomikoa lortzeko. Izane, eraikin berri hori erabiltzeko eta erabili dugun mailegua ordaintzera bideratu behar baitegu. Diru premia hortxe dago. Ez dugu azten eta oso presente daukagu beti Euskal Herriko gainerako ikastolekin partekatzen dugun hezkuntza proiektua dena baita ere Usurbilgo ikastolako bihotza. Eta etorkizuneko Usurbildarrak eta egungo Usurbildarrak ezteko gure arrazoi eta xede nagusia. Izane, ikastolak momentu honetan 220 familia biltzen ditu bere baitan, eta familia horien 0-16 urte bitarteko seme alabak ezten ari gera familia horiekin ardura hori partekatuz. Ikasturte honetan, 757 ikasle ezten eta hazten ari gera. Eta erronka da hori ere, hezkuntza erronka. Erronka hori erantzuteko eta horiek edatzeko Usurbil irudikatzen dugu herri jasangarri, parekide eta inklusibo. Eta horregatik ere nahi izan dugu aurtengo jaia horri balore horiek erantzi eta balore horien inguruan landu. Jaia bera, ordu nahi dugu, jai jasangarri, parekide eta inklusibo egin. Edozein herritarren neurrikoa izango dena. Horra hor, gure aria hori gaitunk, horrela egiten gaitunk herri, horrek batzen gaitunk eta horretan ari gara. Eta guain, guzti horien zetasunak edo zetasun gehiago emango dizkizue enote, gure koordinatzailea. Horretan jardunduta, urte osoan zehar. Saiatuko naiz labur-labur egunaren... Saiatuko naiz labur-labur egunaren zertzelada orokorrak ematen. Orduan, dakizuen moduan, kilometroa 2015 festa urriaren 4an osatuko dugu, urriaren 4an garatuko dugu, eta kilometroetan noski, zirkuito baten bitartez, Usurbilgo herriko leku eta txoko ezberdinak bilduko edo josiko ditugu. Zirkuito honek 5 kilometro izango zituen,
eta 5 kilometrotan 5 gune ezberdin posiko ditugu. Orduan, zirkuitoa hemen ikustezakezue, toponimia Usurbilko erabiliko dut, eta nola moldatzen gehan. Usurbilko zirkuitoa hasiko zen ikastola gunetikan, zirkuitoaren ardatza izango dana, jarraituko zuen anerrekako gunea posten, ondoren txaragainean egongo litzateke 3. gunea, honen ondotikan ataliko guneko eskaintzaz gozatzeko aukera izango genuen, eta azkenikan Santuineko gunea paradatxoa diteko aukera polita dugu ere. Esan, kilometroak egunean gune hauetan eta zirkuitoan zehar egongoan eskaintza anitza dela, edukiko ditugu kontzertu ezberdinak, aurrentzako puzgarriak, eskaintza ibiltariak, nola ez, Tolosako urtetik onuntza ikasleentzako bereziki burutzen ari gehan erronka ere hortxe izango dugu, jolas eta proba ezberdinak izango dituna, 250 ikasle bertan parte hartu dezaten eta beste izieli eskaintza baten baitan garatu dezaten kilometroak eguna, eta esan dagoa. Hainbat eta hainbat ekimen izango ditugu, kilometroak 2015 egun honetan, urriaren lauan, Usurbiletaz, gozatu alizateko eta bertan egun publikoak bizi alizateko. Eskertu ere, egun hau garatzen lagunduko diguten kide eta lagun guztiei. Orotara, 1700 kideko laguntzaile sare handi bat osatu dugu, eta esan dakoa. Nola ez, hauei aldez aurretik eskerrak ematea, 1700 kide hauek gabe ezin ezko izango zen eta horrelako ekimen eder eta handi bat osatzea. Usurbili dagokionez ere, Usurbildarrok Gipuzkoara eta Euskal Herrira zahaldu nahiko genuke, kilometroak eguna gozatzeaz gain, Usurbilko leku eta txoko ezberdinak ezagutu eta ikusteko aukera politia izan daitekela igande hori. Bertan besteak beste eta batzuk aipatzearen Oria ibaia, Zumetaren murala, Kalezarra, Auzozarra, Oria ibaiaren alboan dauden herriberak, baratzak, sagarrondoak eta bar ezagutzeko aukera izango dut. Beraz, Usurbildarron partez ere, kilometroak eguna gozatzeaz gain, Usurko leku eta txoko hauek ezagutzera ere, konbidatu nahiko ginizuen. Askon eta askon galderak izaten dira, nola iritsi gaitezke kilometroak egunera, zirkuitu horretari iristeko zer urrats eman aldez aurretik. Orduan, batetik, adierazi nahiko genizueke, guk bi modu behintzat bultzatzen ditugula. Garraio publikoa erabiltzea, autobus eta tren zerbitzuaren maiztasuna igoko dugu, bai Zumaia aldetik datozenentzat, bai eta Donostia aldetik datozenentzat, eta Donostia eta Zumaiara gerturatzeko ere autobusen maiztasuna igoko da. Tolosalde Goierriko autobusen maiztasuna igoz, edota Oarso aldetik ere Donostia aldera joango diren autobusen maiztasuna igoz. Tren zerbitzu ere edukiko dugu, maiztasuna ere igoko da, beraz, Usurbile iristeko alda neurrian garraio publiko erabiltzea bultzatzen da eta hori sustatu nahiko genuke. Bestalde ere, aipatu, Donostia eta Usurbil batuko dituen bizikleta martxa bat antolatzen ari gara, hanpo eragileekin elkarlanean, eta garraio jasangarria sustatze aldera bizikleta martxa hau ere bultzatu nahiko genuke. 9 teretan abituko litzateke igandean bertan Donostiako bulebarretikan, beraz, animatu bizikleta martxa honetan parte hartzera, zein orduterdi baten buruan, Ñorga, Lasarte eta Zubitan barna, Santuineko gunera iristeko aukera izango genuen, eta beraz, bertan daun bizikleta aparkaleku batean bizikleta utziz, eta Santuineko eskaintzaz, eta handik aurrera zirkuituan edun eskaintza horotaz, gozatzeko aukera izango genuen. Eta azkenik, aipatu ere, kotxeetan etortzeko auto egiten dutenei, adierazi nazional segirulaua murriztuta edukiko dugula, moztuta edukiko dugula, belartzako errotondatik Orioko hortzaikara bitarte, beraz kotxeetan etortzeko auto egiten duten entzat, aparkatzeko aukera izango lukete. Bai Urbileko aparkalekuan, bai belartzako aparkalekuan edo Aritzetako aparkalekuan, eta handikan Usurbilera gerturatzeko autobus lantzaderak edo
autobus zerbitzu bat eskainiko genuke, baita ere, kalitika maiztasun handienarekin. Eta azkenik, urtean zehar, lanketa berez egin duten hiru zeharlerroek bide eman aurretik, aipatu jai hau urteko lanketarekin koherentzian eta usurbilen ematen ari garen urratsekin koherentzian jai jasangarri parekide eta inklusibo egiten saiatu garela. Edota norabide horretan kokatu dugula behintzat jai honen garapena eta jai honen eraikuntza. Beraz, jarraian, zeharlerro hauetan lanean dabiltzan Garazi Lizaso, Mikel Usabear, Egoña Izeta herritarrek azalduko digute xehetasunez eta zehazki egun horretan, norabide horretan, zer urrats konkretu burutuko dituzten. Beraz, Garazi. Gainotek ondo esan duen bezala ardatz bat parekitasuna da. Urratsak ematen hasi gara aurten, baina urteno dakigu bidea luzia dela eta hondikan ere urrats asko bat esugula emateko. Dakizten bezala, festak eduki simbolikoa duten jendarte eta kultura adierazpenak dira, hauetan gizarteko baloreak izatzea. Hala nola herriaren aurtasuna, jendarte egitura eta hauetan ematen dian zapalkuntza eta diskriminazioak ere bai. Jendarte ordena erreproduzitzen da jaietan, eta egungo hierarkiak, lanaren banaketa sexuala eta genero rolak bertan ere ikus daitezke. Baina, sexuen arteko botere harremanak aztertzerakoan festak beti bigarren mailako eremutzat hartu dira, eta guk aurten jai ereduen inguruko hausnarketa ikuspegi feminista batetik burutzeko apustu ditu. Kilometroak egunean bertan, aurrien lauan, emakume eta gizonen presentzia horrekatua bermatzen saiatu geha, ala nola taldeen sexueraketa kontuan hartuz, baina hemen ere, haratago junberbea eta taldeen mezu eta edukia kontuan hartu berri horren guztietan. Kilometrotan ez dugu zapalkentza, diskriminazio eta jarri aldarkorreko nartuko hori argi dakau, eta hori lantzen ditu geha urte guztintzea. Hauek egiten ahaleginduko gara eta aurre egiten ere bai. Urte osoan zehar formazio ezberdinak jaso ditugu, sentsibilizazioa lan dugu eraso sexisten inguruan, eta azkenik osatu dugu eraso sexisten aurkako protokolo bat. Egunean bertan eraso bat emango balitz, hau aktibatuko genuken eta mekanismo guzti martxan jarriko zian. Festetan guztiok aski izatea nahi dugu, guztiok errespetatuak eta guztiok gozatzea. Eta ez batzu berreztare jaietan kultura birsortu eta eraldatzeko gaitasuna dakaula. Eta guk ere ekitakoak guk aldatzea dakaula. Orduan, jai eredu parekide bat emitzat lan egin jarraituko dugu, jai eredu parekide batzuk nahi ditugu, eta guztion gozan uniturriako kilometroak ere egitzagun. Eta guain, Mikel egiten dugu, hasen gabe pasan dugu. Eskerrik asko Garazi, egun ondo nahi. Eta gure aldetik aparteko nahia daukagu, auzolanaren bidez, jasangarritasunean sakontzea. Hau da gure aurtengo erronka, eta aurreko hildoak mantenduz, nahiko genuke ekarpen berriak egitea. Ekarpen berri horietan, lehen, eniauteke adierazi digun bezala, bizikletarena da, bizikleta martxa hori garrantzi handia luke horrek, eta zaindutako aparkaleku batengo litzateke, santuenean, eta danok invitatzen edo gonbidatzen zaituztegu bizikletaz etortzea, izugarrizko ibilbide dotorea eta ikusgarria dalako santuenea bidea, hasi Donostiatik eta hasi Lasartetik, eta benetan mereziko dute horrek. Eta ahaleginduko gara bizikletak ondo zaintzen. Bueno, bestetik, ondakin honena sortzen ez dena omen dela, leloak dio, eta horren inguruan, freskagarriak eta noski ez ditugu latetan salduko. Eta sagardoa, ardoa eta txakolina, botilek itzuli egingo dira. Hortan aparteko sustatze bat egin nahiko genuke. Bestetik, gure aurteko nahirik beroenetakoa iturriko ura
datorren guztiak iturriko ura edan dezan publikoa, edan dezan alegintzea da. Izan ere, iturriko puntuak, iturri puntuak, seinalizatuak, ongi seinalizatuak, eta eukiko ditugu hori sustatzeko puntuak bai txosnetan eta guzti. Beraz, badakigulako alde batetik, botila urak duten kaltea, ezta? Alde batetik, garestia da. Botilako ura 1000 aldiz da garestiagoa. Itxorako ur publikoa baino. Eta bestetik guzti dut daukagu ze iruzur den hori, ezta? Eta hori gutxi balitz, kutsadura ikerarria daukat. Badakigu guztiok nun bukatzen duten botila horiek. Bai airea, itxasoa, hori baian, gure lurrean bukatzen dute, ezta? Orduan, hori alde batetik nahiko genuke hori sustatzea, iturriak ondo seinalizatuta egongo dira, eta jendeak duen baso horrekin edan dezake iturri horietatik 19 puntutan egongo direlako iturriak ongi seinalizatuta. Bestetik, beste ekarpen berri bat nahiko genuke komun idorrak montatuz gune batean bintzen. Zer dira komun idorrak? Likido kimiko hori erabili ordez, zerrautza erabiltzen dugu horri nahasteko, hori organiko bihurtuz. Eta hortan lagunduko digute, noski hau martxan egiten da, Euskal Herria zuzenean Lekornen egiten den musika jaialdi famatu hortan, horrela egiten baita, eta hain zuzen ere, hango lagunen laguntza izango dugu hori aurrera eramaten. Bestetik, gure nahi da baita ere, 3 gunetan konpostatzea. Hartzen den guztia, antxe bertan, jendearen aurrean konpostatzen da. Eta bestetik, hori gutxi balitz, ingo genduke, edalontziak, saldutzen ditugun edalontziak, berreskuratzeko izugarrizko alegina. Ze badirudi aurreko izan diren jaietan, izan diren kilometroetan, 15.000 inguru baso galdu dira. Eta noski berrerabiltzeko berreskuratu dira. Eta hortan aparteko alegina ingo dugu, hain zuzen ere, baso hartzen duenak berriro bueltatuko zaio, nahi izan ezkero hartan gastatu den dirua, baina bestetik, jende asko izango da, jaiaren bukaeran, zazpik aldea, bostak aldea, seiek aldea, badoana eta ez dakina horrekin, ez dutan daukat, eta orduan, aparteko puntuak jarriko ditugu bostetatik aurrean, horiek rekuperatzeko, baso horiek rekuperatzeko, alditugun gehienak rekuperatzeko. Eta hori da, ezken batean, hortik aparte noski, egingo duguna, izango da, bateriak edukiko ditugu, eta han bertan zaintzaileak edukiko ditugu, ongi sailkatu izan dedi, ondakina, zabor bihurtu gabe, ondakin izaten jarraitu dezan. Hori da, pixka bat, besteak beste, duk jasangarritasunean aurten jarri ditugun erronkak. Hoxe. Gaitxun, guztio gaitxun, eta kilometroen festa honetan guztio parte hartu izateko herritarren egoera eta izatea hitzak kontutan hartu behar dugu. Gaitasun, ezberdinak ditugun pertsonak osatzen dugu jendartea, finean, gizarte anitz elkarmendeko osatuz, jaia, giza, parte hartzearen funtsa da, eta jai inklusibo eraikitzen hasteko naziotaren erronkatu behar behar. Urtean zehar, sensibilizazio eta pedagogiarako ekimenak egin ditugu, 3 mailetan, Udalerri ikastola, Usurbilherria, Gipuzkoa. Batzuk nabarmentzearren, Udalerri ikastolako proposamen didaktiko inklusibo martxan jarri da, estrenatu berri dugun jendartean iraide antzarkia ikusi dugu, esteretan. Gida gizarte inklusiborako dekalogoa, web irisgarritasuna bultzatu dugu, kirol ekimenak, nahi ingurua. Egunari begira, egunari begira, hainbat ekimen praktikan jarriko ditugu. Alde batetik, guztiontzako zirkuitua. Hori burutzen saiatu gara, edo kontutan izanik,
Gauza ez dela bide egokitu edo aparteko bat egitea arazoak dituzten honentzako. Baizik eta egiten duguna, jendartzaintzari guzti hori egokitu behar zaigu. Erronka zabala da, hasi gara, ziagotan nahi izan dugu. Maldak ez ditugu kenduko, baina informazioa erantzi dugu esku horrean, baita gune zoluarena ere, bakoitzak bere zaugaren arabera zirkuituko itzina desenez. Guneetan, bioteko protokolietan, jarduera inklusiboak martxan jarri ditugu kalixarren, guztiontzako gurpildo neukiko saskibaloia, salto de bera kirol taldeko kideekin, eta Gipuzkoako kirol egokituen federazioko laguntzaz. Ikastolako gunean, kainatak horrekin, federen laguntzaz. Gingara inklusiboa santuenian, gureaken eskutik. Erronkan ere zeharrego izan da inklusioaren lanketa. Gaitasun ezberdinen neurketa jarri da eman. Taldeak zabaldu egin ditugu. Taldean partaide ezberdinak gaitasun ezberdinak eskaintzen dituen frogak egitea bideratuz. Denek ez dute denen egin behar, frogak banatu egin daitezke partaideen ezaugarrien arabera. Gaitasunaren eta elkarren nekotasunaren bizi esperientzia biziarazten nahi dugu frogetan. Eta finala guztiontzako izango da. Denak iritsiko dira finalera, tarteko frogek inok galbaetik pasagabe. Bidea guztiontzako da, azkeneraino, talde guztiak izango dute irabazteko. Surbildik, kilometroak 15 izarekimenetik, gaitasun ezberdinak ditugun eragileok, gaitasunaritzeko jendartearen beharra erantzuna izan diogu, bai festa, bai ekimenak, bai hezkuntza, bai baliabideak, guztiontzako pentsatuak izan, eta guztiok parte hartu ahal izateko eraikideak izan. Eta amaitzeko, zuen galderei bide eman aurretik, eta denok ere lehen baldien kilometroak egunean edukiko duen egualdi eder hori gaur gozatu ezagun, hiru ideia azpimarratu nahiko genituzke. Batetikan, urriaren lauan Usurbildak eta Usurbildarrok, Usurbildeko leku eta txoko eder horiek ezagutu bertatik ikusi eta haietaz gozatzeko, gonbita luzatu nahiko genizuetela. Bertan Usurbildarrok, auzolanean buru belarri hongo garen Usurbildarro horiek, gustora eta preste hongo batun, zuri alik eta ongi etorri beroena egiteko. Bestalde, urriaren lauan egun eder hori bizitzeko eta gozatzeko aukera izateaz gain, gogoan izan, egun hau, kilometroa 2015 ekimena, bai Euskal Herriko ikastola ezberdinei, baina bereziki Usurbilko udare ikastolai eta bera garatzen nahi den hezkuntza proiektu, dena aipatutako hezkuntza proiektu horri, bultzatzeko eta hauskotzeko erabiliko dala. Lehen aipatu dugu, kilometroak 2015 ekimenan bitartez lortuko dian baliabide ekonomikoak erabiliko diala, gaur egun martxan, aurten bertan martxan jarri dugun, eraikin berri hori finantzatzen laguntzeko. Eta azkenikan, hemen aipatu ditugu, bai urtean zehar, bai Usurbilen, bai eta jaian ere, hiru zehar lerroen baitan lanketa berezi bat burutuko dugula. Beraz, jaira gonbidatu nahiko dituzke, bai ikastolei bultzada etortzera eta ematera etorri nahi duten Euskal Herritar eta kide horiei, baina baita ere, zehar lerroekin bat egin eta jaia balore egin baitan gozatu eta bizi nahi duten pertsona hori ere. Orduan esan dakoa, Usurbildarrok eta auzolan sare hortan parte hartuko duten kide gehiagok ere, ahalik eta honena eta borondate honenarekin eta ilusioz, saiatuko gara jai egun eder hori prestu eta puntuan izaten, zuek ahalik eta jende giren guzti, jai egun horretaz gozatu dezatzen. Beraz, konbidatuak zaurete eta zuen zai hongo bat. Orduan, esan dakoa, egualdi eder honetaz gozatzeko,